Kaixo lagunak Diana eta Lizarra atzean utzita, heldu gara azkenik hiriburu zaharrera, Iruñara, hiriburura, eta zer esan, Sanferminak tarteko, Gorritxoen edota Osasunaren partidaren bat tarteko, Labrit edota akaso Berritxarraken Navarra Arenako kontzertu mitiko arekin lotutako oroitzapenak izango dituzue, baina askoz gehiago du eskaintzeko Iruñeak. Eta zer esan, kultur eskaintza zabala izateaz gainera, garai historiko ezberdinekin lotutako toki eta monumentu zein eraikinak dauzka zalantzari gabe. Ziudadela aipatuko dizuegu, katedrala ondoan ere izango dugu, baina gotorlekuak, Harresia, Redin kalea eta nola ez, Estafeta kalea. Tira, Iruñeak liluratu egiten gaitu eta esango dizuegu 24 ordutan akaso ez duzuela nahiko tarterik izango. Asteburu bat edo akaso zubi bat beharrezko izango duzu horretarako. Tira, guk badaukagu autua honezkero eginda. Goazen Iruña! Iruñea, geure Iruñea zaharra hiriburuzagia, paregabea da bizikletaz aritzeko. Berri txarraken marabila sentzun daiteke oraindik Navarra Arena ondotik igarotzean. Segidan dugu Sadar, Gorritxoen gune nagusia. Iruñea alderik alde zeharkatzeko hiria da zalantzari gabe. Unibertsitateak, berdeguneak, auzoak, jendeak, baina ezinuka aro historiku ezberdinetan izandako garrantzia eta lekukotza. Ziudadelan barrena, gerra konplexu kontserbatua zalantzari gabe, kilometro hainbatetako ibilbidean barrena murgildu gaitezke. Hiria inguratzen duen ibilaldi ezoiko eta gogoangarria. Ziudadela aipatuko dizuegu, arkitektura militararen baitan adibide onenetarikoa dela. Europako defentsa multzo nabarmenen artean kokatua gainera. Baina aizue, badakizue nora goazen ezta? Goazen ba, Iruñean barrena.
Ara, Teo, ondo ni joan mendik? Bai. Entzierroaren bidea ondo egiten ari naiz, estafetako zeharkaldia, ezta? Bai. Zer moduz? Urte osoan entzierroan ibiltzeko prest edo zer da kontua? Bai, bueno, yo soy muy nostálgico y una vez que se pasan las fiestas de San Fermín, lo que hago es paseo por el recorrido del encierro y a veces pues el tema de ir de blanco para seguir rememorando lo que fueron las fiestas. Porque ya cada vez falta menos, ¿no? Siempre falta menos. Desde el 15 de julio empieza la cuenta atrás y ya falta menos. Gutxi falta da, bai. Motxila 21 Mad Cool ikusten ari naiz, ene bada, noraino helduko da motxileroen ibilbidea, ez? Puntazo bat, ez? Buah, fue una cosa increíble, o sea, la pena es, para mí personalmente es que coincidió en San Fermines y yo personalmente no pude estar, pero fue una experiencia, una vivencia para todos los chicos y chicas y los voluntarios y voluntarias del grupo extraordinaria. Nos quitó mucha energía durante el año para prepararlo, pero cuando llegó el momento, la verdad que el festival estábamos nada más y nada menos que con Pearl Jam compartiendo cabeza de cartel el 11 de julio. Fue un sueño, vamos, increíble. Motxila 21, motxileroen historia, ja urte batzutako bidea bada, esan genezake, Iruña badela, hiri, konpromisoa implikazioa baduena aniztasunarekin, ez? Denon Iruña izan behar duelako, ez? Mira, la historia de Mochila viene ligada a la historia de Iruña, o sea, yo creo que Mochila 21 podría haber nacido en otra ciudad, no lo sé, desde luego nació en Iruña, hace ya casi 20 años de andadura Erraz esaten da, Sí. Marca da. Wow. O sea, al final, ¿qué dices? Parece que fue ayer, ¿no? Cuando los chicos, que yo les sigo llamando mis chicos, mis niños, mis niñas, son hombres... Ya ez dira aurrak, ez dira gazteak, nerabeak, eta batzuk... Y hombres y mujeres hechos y derechos. Bai. Sí. Pero bueno, en Iruña en concreto, cuando empezó el tema en la asociación Síndrome de Down, que se creó ya hace más de 30 años también, se creó como una actividad musical y aquello no era el proyecto de un grupo, sino que era una actividad dentro de la asociación. Y sin embargo fuimos, bueno, yo me incluyo, pero yo me incorporé después, los voluntarios y voluntarias que se dedicaron a desgranar lo que era el proyecto de Mochila 21 decidieron que no podían parar con una única actividad musical y hacer simplemente una canción, ¿no? Sino que eso podía dar mucho más de sí. Y a través de la música, estos chicos y chicas consiguieron pues algo que hace 20 años era impensable. Hasta tal punto que, fíjate, ¿no? el llegar a tocar en uno de los festivales más importantes que hay a nivel internacional, pues imagínate lo que ha supuesto para ellas y para ellos. Hori izango zen, goia jotzea, zentzu horretan, 20 urte, 2 hamarkada, Motxila 21. Ziur, askok ez dakitela, 21 kromosomaagatik dela, ez da? 21 zenbakia, berezitasuna horrek daukalako, ez da? Bai, baina, a ver, tiene dos explicaciones o dos posibles acepciones, ¿no? Porque nosotros dijimos, evidentemente, algunos interpretaron como la mochila que portaban las personas que tienen esa trisomía en el cromosoma 21 y por otra parte, nosotros lo quisimos mostrar al mundo como decir, no, sí es cierto que es una mochila, pero es una mochila que llevamos abierta para llenarla de experiencias de vida a través de la música. Y es lo que se está dando. O sea, hemos tocado con Van Morrison en el BBK Music Legends Fest, hemos tocado con Rosendo, hemos tocado nuestros padrinos aquí en Iruña, el Drogas, el Piñas, Cuchi de Marea, o sea, ha sido algo que no nos imaginábamos cuando arrancábamos. Entonces, creo que la mochila la vamos llenando cada vez con más vivencias, con más momentos de pura vida para los chicos y las chicas y, por supuesto, también para nosotros, para los voluntarios y voluntarias, que la verdad que nos reporta muchísima satisfacción. Pues Teo, zure baimenarekin segituko dugu entzierroaren bidea, baina Motxila 21 Gurpilak zutan abestia hartuko dugu eta soinu banda horrekin segituko dugu gure bidean aurrera. Ondo iruditzen? Vamos, pues guazen. Ondo izan, espazen. Agur. Zail dugu Iruñea San Ferminik gabe. Gerra zibilean ez zituzten ospatu, bistako arrazoiak tarteko, baina badazpada, akaso, hutsik ez egiteko, urte osoan ospatzen dute eskailera. Uztailaren 6 noiz helduko. Asko dira urte osoan zehar udaletxe plazara gerturatu eta hain une hunkigarria ukitzeko edo argazkia ateratzeko ahalegina egiten dutenak. Eguneroko lanetan dabiltzan iruindarren artean tartekatuz.
yeah. I went from a drug, we were doing, from a multi-brand, made it on a jam, double down, yeah, don't know how I feel, like you I do now. Zereki, txupinazoa botatzeko gogoz? Ba, aitortuko dizut, halako amets batean banen bilela, eta gogora ekartzen, udal plaza hau mundu zabelan hain handi ikusten dena, gero ze gertukoa den, ez da gauza txar bat, ez? Badu bere goxotasun puntu hori. Ba, beti esaten da, txikiago ikusten dela bertatik bertara eta jendirik gabe. Eta aipatu diazunez, orea ez da ez edonolako bizipena, ez da? Bai, ba, urten egokitu zitzaigun txupinazoa jaurtitzea. Egia da, bueno, egunean berean hola pixka bat urduritasuna eta horren beste estimulo eta horrekin ez dakite guztiz zapore hartu genion. Baina, bueno, gero poliki-poliki hemen pasatzearekin, hemendik pasatzearekin, ba, nik uste denborarekin, bueno, ohartuko garela ze izan den hori, bueno, dantzataldearen dako eta guretako ere, bai. Pentsatzen dut edozein kasutan ore hori, ez, jaurtitzearen orea bai, baina urte osoko, urte hainbatetako lanaren aitortza bat izan da, ezta? Bai, guk horrela ulertu dugu, bueno, gure dantzataldeak 75 urte betetzen ditu aurten, lehendik ere, Iruñeko beste talde kultural horietako batzuk, Pamplonesak, Erraldoien konpartsak eta bota izan dute. Eta, bueno, Iruñeko hiri-gorpuztuaren parte garen ezkero, nik uste jendeak, bueno, gure dantzekin eta hemen plaza honetan, baina zoluan egiten ditugun dantza horiekin, nolabait ordezkatua sentitzen dela eta pentsatzen dut horregatik hori, bozkatuko gintuztela hor txupinazoa botatzeko. Azken batean, nafar gizartearen eta iruindarren ezaugarriekin badatorrelako, ez da? Bada tradizio bat, gomendioa edo gonbitea egingo zenuke, ze egia da, partaidetza aintzat hartzeko badela, baina ahalegin bat ere egiten duzu, ez da? Gaztetxoenekin, ez dakit, nola ikusten duzu etorkizuna? Belaunaldi berriak gogotsu datozkizue? Bueno, ditugu dantzari gazteak, batez ere dantzari gazteak ditugu dantzataldean, orain urrian beste labekada bat pasako da txikien taldetik handira, baina egia da, gaur egungo mundua komplikatua dela, kirolari ematen zaiola garrantzi asko, kulturari batzuetan ez horren beste, eta pixka kosta egiten dela, beraz, dantzan aritu nahi duen edozein gaztek, ateak irekiak ditu gurean. Ederki, ate hori jotzeko prest edo zabalik utziko duzue, guk berriz bidean aurrera segituko dugu, sorte pixka bat ere beharko dugu, Bai, animo. Ederki, Aritz, ondo izan, agur! Berdin, aio! Gaur inoiz ez da gero, bigara zutabe bat. Nafarroako erreinuaren eraikinak, artxibo historikoa, kultura garaikidea, gastronomia, dena du Iruñeak, baita katedrala ere. Fatxada neoklasikoaren soiltasuna ez dator bat tenpluaren barruko estetika gotikoarekin. Tenpluaren erdiko abetarteak 28 metroko altuera du, baina katedral honen benetako harribitxia bere klaustroa da. Gotiko unibertsaleko bikainenentzat joa, eta edozein bisitarik nahita ez bisitatu beharrekoa. Baina eliza non, herrixea han. Ezagutzen aldituzue, Iruñeko kalexkak eta zokoak. Zatozte gurekin. Inork ez gaitu ezagutzen, negua da eta zuotzik egiten, leio ireki bat zalantza guztiak argitzen. Bihar kantatu ezin gaur kantuan nauzu, zara naiz gara. Gesti soilik izarak gaur kantuan nauzu, orain
ze sortea zurekin topo Aiba. egitea gure ibilbide honetan. Zer Kaixo, moduz? ongi. Eta zu? Zer kontatzen didazu? Ba, hemen liburu bat irakurtzen lasai-lasai, zaldi zurian, redinean, ba, gustora. Eta zer duzu eskuartean ba? Ba, Gose jokoak, Los Juegos del Hambreren euskaratua. hirugarren liburua, bai. Hori da, Ereinek eta Alberdaniak euskaratu zuten hor nonbait, eta bueno, bigarren eskukoa eskuratu nuen. Begira, zu beti influencer, Bai. referentzia onak eta eredu onak ematen. Aizu Iruñe, Osan. ibilbidean hemen gabiltzala, galdetu nahi nizuke, Iruñe herrian itzuli honetan, Sadartik egin dugu osteratxoa, katedrala ikusi dugu, beste geltokiren bat, ez dakit askotan San Ferminetara gatozelako, baina Iruñeak gauza asko ditu erakusteko. Ba, bueno, esan dudan bezala, orain zaldi zurian gaude, badaude olako balkoitxo moduko bat, oso bista ikusgarriak daudela, eta de hecho, jarraitzen baldin badugu hemen ezkerreruntz maldan bera, ikusiko dugu Frantziako atea ditzen zaion, al portal de Francia gazteleraz. Ipar partera, ezta? Hori da, eta hortikan, igotzen eta jaisten da, uste dut urtean behin edo igotzen eta jaisten dela, justo dela errege magoak etortzen direnean, baina hori hortikan sartzen ziren, duela urte asko eta asko, bueno, duela mende asko, ba, iparraldetik sartzen Zetozenak. zirenak. Erresuma ezberdinak aipatu dituzu, Nafarroako erresuma garrantzitsuena, geure historian zalantzari gabe, eta horretan, referentziazko eraikin bat ere hementxe bertan dugu, ezta? Hori da, jarraituz gero, bueno, jaitsi beharrean, ba, Frantziako portalera edo atera, jarraitzen badugu Harresietatik bukatuko dugu artxiboan. Artxiboa gaur egun bertan dago, baina lehen izan zen Nafarroako erreginen jauregia gaztelua, hemen Iruñean kokatuta, eta gaur egun pues, bertara joaten den edonork ikusiko du Iruñeak duela mende asko zuen egitura egurrez egindako mapa moduko batean. Halako irudikapen bat, ez? Hori da. Eskala txikian. Hori da. Edozein kasutan, artxiboa dena gaur egun, garai hartan administratiboki ere, gaur egun bezalaxe, baina Gaztelako inperioak azpian harrapatu horretik, guzti honek pentsatzen dut ondo gotortutako eraikinare babesten zuela, eta hemen Hori da. gauzak garrantzitsua asko egosten zirela, ez? Bai, gainera, bueno, ja, lehen aipatu dudan portal hori ikustera jaisten baldin Derrigorrez, bazarete, pues ikusiko, osea, antzematen da, bi mailatan zegoela harresia, ez? Hasiera batean zegoela baxuago, badaudelako nolabaiteko oso lehiotxo moduko txikitxoak egin da, eta gero... Ondo gotortuta, badazpada, ezta? Bai, baina, bueno, Ziudadelatik pasatzen zaretenean, suposatzen dut jakingo duzuela bertan ze pasatu zen, eta nola sartu ziren, nola txak, trampa egite frantsesak, ez? Zentzu horretan, Redin kalea aipatu duzu, Bai. Bada kale sorgindu moduko bat. Zergatik da hain berezia? Garai bateko Iruñea nolabait mantentzen delako besteak aso da? Ez dakit, baina niri pilo bat gustatzen zait justo hemen fondan ikusi dezakeguna. Ez dakit den estetikariengatik edo hemen justo badugulako olako zutabe bat bertan ajustiziamenduak egiten zirela. Zugarramurdiz etorkidan burura ez dakit zergatik, baina akaso ez, beste garai batzutako eraikina eta gertakaria. Hori da, eta bueno, aipatza hemen dagoela bat, baina egon zen momentu bat erdigunetik ez, nolabait garai horretako Iruñetik eraman zituztela kanpoaldera, eta uste da gaur egun Barainain den zonaldean hor egiten zirela justiziamenduak. Hori esan didate behintzat. Hori da jakin ahal izan duzuna. San Ferminetara gatoz erromesaldian, Nafarrak noski, Euskaldunak oroar, zer esanik ez, atzerretik ere bai. Edozein kasutan, Iruñeak zer eskaintzen digu urtean zehar? Ze San Ferminak, baina askoz ere gehiago da Iruñea, ezta? Bai, nik uste dut eskaintza oso anitza duela, ez, bai kulturalki, eskaintza kultural oso zabala duelako, izan musikala, izan antzerkiak, osea eszenikoa, izan dantzak, izan antzerkia, osea badago denetarik, erakusketak, badago denetarik, ez, hor badugu, pues, Ziudadelan badaude erakusketak,
Nafarroako museoan, nola ez, gutxi barru egongo dela zorionekuen eskua, esan dudan artxiboa, baina gero ere baditugu puntu garrantzitsuak ez. Alde batetik Gaiarre antzokia, baluarte, Nafarroaren abera, eta gero ja hain instituzionalak ez direnak, eta bai tabernek edo herritarrek osatutako kolektiboek osatzen dutena. Baina eskaintza kulturaletik arago ere badago eskaintza bereziki gastronomikoa. Eta da? Eta da, badugu, denetarik ez, Nafarroa da hain anitza, aukera ematen duelako hemen ere Iruñan hiriburuan noski horretaz gozatzeko. Eta, ja, aipatu beharra dago ere, alor historiko guztia, ez? Baduelako asko, eta baduelako ere erakusteko gauza polit asko. Beraz, badakizue, etorri behar duzu. Aizu, Iruñe, baduzue ohiturarik bizikletaz aritzeko? Nik esan barra dut, bai, duela urte bete oparitu zidaten bizikleta bat, eta bestela jan egoen ja erostekotan, ze gainera duela pare bat urte jarri zituzten ere bizikleta elektrikoietako batzuk. Publiko horietakoak? Bai, hiriburu askotan ja daudenak, eta egia da, geroz eta txirrindulari gehiago ikusten direla eta txirrindula gehiago erabiltzen dela, baina egia da oraindik asko falta dela txirrindula erabiltzeko hiri bat izateko, ez? Adibidez, badaudelako gune batzuk, baduzu bidegorria, baina baduzu ere gero zonalde batzuk non bizikleta eta oinezkoen arteko pixkat nahasketa egiten den eta batzutan oso zaila den. Batzutan gatazkarik ere izaten da, tira, akaso ibilgailuari kutsatzen duenari kendu behar zaio tarte gehiago eta bizikletari eman gehiago, pentsatzen dut pixkanaka, alkateari beraz egiteko bat gehiago jarri diogu. Iruñe, mantentzen duzu hautagaitza, Nafar erreinu digitala, sare sozialetakoa, ez dakitzen izan daiteken? Biak, dena, multiplataforma. Eta multiplataforma diodanean da, bai fisikoa eta bai digitala. Bai, noski beti aurrera, egin da aurrera. Bestela, ja, esaten duzunean, oi, ez dakit. Ez da zalantzarik egin behar, aurrera, beti aurrera. Ederki, alaxe guk ere beti aurrera, beste aukerik ez dugu, beraz, segituko dugu bidean, Iruña Astitz, plazer bat, beste behin ere. Beti bezala, bidaiona izan eta kontuz, Bai. Hala, saiatuko gara. Jarraituko dut irakurtzen. Segi zurean, ongi izan. Agur. Iruñeko kaleskak, harresi amaiezina, garai historiko ezberdinen arrastoak, eta gaur egungo jendeak eta nola ez, turistak. Pixkanaka atzean uzteko unea ere heldu zaigu baina. Ezkaba mendia aurrean, Nafarroa erdialdea hegoaldean, Iruñeak norabide ugari markatzen dizkigu, eta denak aukeran. Plaza Olaren bidetik Leitzaran aldera, edota Basaurua eta Imotzetik Bidasoa aldera, Irati aldera ere jo dezakegu, aukeran dituzue guztiak lagunak.
Iepa lagunak heldu gara gaurkoaren azkenetara, baina honek segida du zalantzari gabe. Badakizue, Eurobelok aukera hori eskaintzen digula eta Iruñak gainera bi norabide hartzen ditu. Eurobelo Orreaga aldera dijoana Erromesena esango dugu, edota Bidasoan barrena Atlantiko aldera, edota Kantauri aldera dijoan hori. Gure autua, une honetan, Orreaga aldera hartze izango da, baina gerora izango dugu aukerarik Bidasoa aldera berriz ere atzera egiteko. Edozein kasutan, gaurko parada ederra izan da, Iruña zaharra eta gaur egungoa ezagutzeko aukera eman digulako. Laster arte lagunak, ongi izan!